Eta haike gerrati bultau zanien, gure haike eta Bernabe zien nazionalista gero. Eta batek esan eban, Bernabe eta Enrique zi Larrasolan gehiago sartuko. Gehiago sartuko, bai. Da gero... Sebastian Azerotxua zen, herriko batek, karlistak. Herriko batek, karlistak. Uste oso da ibergaikuek zigela, horrek ametzien kaporala. Da gehiago etzila sartuko, Enrique eta Bernabe etzila sartuko errezen gehiago. Eta gero sartu ziren kontete baren historia bat... Bai, kontete baren historia bat sartu zala ez da, Sebastian lagunen bat oinezien sartu zirela... Sebastian ibergaiku zuran, lagunen zuran. Baina euren lagunen zan. Da ara sartu zirela erolako zoze kontatu bane. Zu akordateza, haike eta etorri zanien, gerrati buelta etorri zanien. Baina jo lako detalle guztiak ez. Bernabe da Gorostiza, Carmelon haiki. Zer baserritako esan? Lesiakue, Lesia barrikue. Lesia zer da, Lesia barrikue. Oso laguna ziren biek eta biek alkarra sartu ziren herrizen. Da herrizen gaite ez dute, nik uste dut zala ibergaiko zala. Horrek Bernabe eta Enrique ez diez gehiago herrizen sartuko. Da sartu zirela, egon ziren trabajadoritatik bueltau ziren nien, sartu zirela, baina hori ez dakit zan historiz die, zer txapel baten historia, txapela epinitet sartu zirela herrizen. Baina pentsetanik, eurek kontataban azaina bat moruen, herrizen sartu zirela. Bizek, batera oinez ziren eta sartu zirela. Bernabe eta Aike. Aike, bai. Bernabe be, orduan gudaria izango. Bai.